hortaz asko dakien gure psikologa eta sexologa ekarri dugu Ziortzak Arrantza, arratsaldeon. Arratsaldeon Urko. Premio hori bagenuen, ez? Eta gaur sartu orduko ez diazu besarkadarik. Eman beharko diazu bat eman beharrekoa, ez? Besarkada hundi. Hori da. Besarkada honak nolakoa behar du? Hori behar du, Luzea. Luzea behar du. Bai. Eta hola, bizkarra igurtzitzen den horietakoa? Ez da behar. Hau da mota bat. Gero beste mota batzuk daude besarkatzeko. Aztertuko dugu, baina garrantzitsuena da besarkatzea. Bai. Eta batez ere, bateon bati besarkada bat ematera bazoaz, harrek ies ez dezala egin ze. Begira, Txiolandian, Twitterren ze bideo ikusi dugun, eta ume gaixoa. Baten alako pena bat eman digu, hortxe duzu, bera badijoa bere laguntxoa besarkatzera, eta laguntxoak ies egiten dio. Nik uste dut prest daukagula, eta orain ikusiko dugula, horixe, Txiolandian bolo-bolo dabilen bideoa, ez? Horra. Se ha ido. No, que te va a dar una... Lagunak alde egiten dio, eta bera holaxe geratzen da, esan ez, baina nik besarkatu nahi nuen, eta behira zelako triste koite gorpegia duen gaixua, nik uste du jende asko eta asko identifikatuta sentitu dela, ezta, hori bizitzan askorik gertatu izango zitzaigulako, kontua berriro badoala, eta nonbait lagunak ez ditu besarkadako gogoko, eta berriz ere alde egiten dio, ume gaixoa geratzen da pentsauta. Baina nik zerbait ona, diot zergatik larritzen da nire laguna, ez? Eta azkenean hori bai, joan, eta atzetik behitzat besarkatzea lortzen duela. Nik parra gure ateratzait, baina pentsatuta, segurazki ez zion behar garrantzia hondirik emango, baina hori bizitzan batzutan ere gertatu izan zaigulako, ez? Norbait besarkatu nahi izatea, eta... Gauza da etxean ikasten dugula azkenean besarkadaen... Bai, azkenean beste hizkuntza mota bat da, ez? Maitasunaren hizkuntza bat, eta badaude etxe batzuk non besarkadak ematen dira egunero, beste etxe batzutan agian, ez? Orduan, agian umeak gaixoak ikasi dau, besarkatzea, gauza naturala eta normala dela, eta laguntxoaren etxean berriz, ez da besarkatuko. Baian, ez? Edo etzaizkio gustatzen besarkat. Ja, ze hasiera batean, pentsa dezakegu besarkada gauza on bat dela. Eta besarkadaz ari gara, kontaktu fisikoa biztarazteko modu adierazgarrienetako bat delako, ezta? Baina berez ze helburu dauka besarkada batek adibidez? Berez txikitatik jasotzen baditu azkenean horrekin senti dezakegu lasaitasun bat, ez? Edo ziurtasun sentsazio bat azkenean ikerketa desberdinek diotenez, besarkatzeak ematen diguna da oreka emozional bat. Sentsazio bat dena ondo dagoela momentu horretan. Behintzat besarkada jasotzen gauden momentuan, ez? Orduan, berez badakigu gainera gure garunak momentu horretan jariatzen du dopamina, eta momentu horretan sentsazioa da dena ondo dagoenaren sentsazioa. Orduan, berez lasaitasuna eta baita, ongi izate bat ematen digu besarkak. Orduan baten bat urduri dagoenean adibidez, ez? Ura lasaitzeko modu bat izan daiteke torri, nik babesarekin lotzen dugu askotan ere bai, ez? Besarkada, nik babestuko zaitut. Esku honetan nago. Bai, badago gainera besarkada mota bat, atzetik askotan ematen dena, ez? Babes hori adierazten duena. Atzetik heltzen beste pertsona sentitzeko, norbait dagoela horatzean bera zaintzen, eta sentitzeko azkenean ziurtasun sentsazio hori. Gero askotan izaten da ere kontsolamenduarena. Baita. Bakarren batek momentu txar bat edo pasaduenean edo nolabait ere sentimendu hori helarazi nahi diozu, eta esan, pasako da, animo, eutxi horri, ez? Hor gaude, ez? Azkenean beste pertsonari adierazteko ere, keinu bat da, ez? Hor gaudenaren zeinua. Orduan, baita, beste pertsona kontsolatzeko agian, sentitzeko berotasun hori askotan behar duguna, bai.